Arratsaldeon eta ongi etorriak pilotazaleok gaur Azpeititik zuzenean emankizun hau emateko asmotan hurbildu gara Izarraitz pilotak leku eder honetatik. Lehenengo partidako pilotariak beroketan lanetan dabiltza dagoeneko. Gaur txapelketa nagusiko 2 partidu izanen ditugu. Lehenengo partidan Maili Barrokal eta Naro Agirre arituko dira zein baino zein Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendiren aurka. Bi bikote hauek sailkapeneko 4. eta 5. postuak betetzen dituzte eta goazen pixkat ikustera sailkapena nola dugun. Lehenengo postuan Iturriaga eta Orbegozo aurkitzen dire, 6 partidu jokatu eta 4 irabazi dituzte 2 galdu. 2. postuan Ruiz de Infante eta Galeano 7 partida jokatuta 4 irabazi dituzte eta 3 galdu. 3. postuan Zabaleta eta Zabala 6 partidu jokatuta 4 irabazi dituzte eta 2 galdu. Segidan Barrokal eta Agirre ikusten ditugu 4. postu hortan 6 jokatuta 4 irabazi eta 2 galdu dituzte. Hurrengoak Aldaregia eta Ruiz de Larramendi 5 partidu jokatu dituzte 3 irabazi eta 2 galdu. Hurrengoak Arrieta eta Mujika ditugu, gaur gero ikusiko ditugunak ere, 5 partida jokatu dituzte, 2 irabazi eta 3 galdu, eta azken postuan Etxekolonea eta Mendiburu. 7 partidu jokatuta, bakar bat ere ez dute irabaztea lortu eta 7 galduta. Pilotariak ia berotzen ari dira, ja prest daude partidu hasteko, denbora gutxian ikusiko ditugu martxan. Pilotalekuan nahiko noblea dugu gaurkoan, botez eta frontisean ere pilotak bote naturalak egiten dituenak, honek jokatzeko moduko frontoia dela adierazten digu, eta maila ona ematen diguten gaur 4 pilotariek. Aipatu dugun moduan, Maili Barrokal eta Naro Agirre 4. postuan aurkitzen dira sailkapen nagusian, eta Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi 5. postuan daude, beraz, hurrenez hurren sailkapenean dauden 2 bikotek elkar jokatuko dute gaur. Partidu garrantzitsua izaten alda bientzat ere, pixkat gorantz egiteko, edo beko postu horietan sartzeko. Ikusiko dugu ze estrategia ekartzen duten gaur kantxara, 2 bikote nahiko ezberdinak dela erren dezakegu eta ea nolako martxa hartzen duten hasiera hontan, gorputza ongi berotu eta partiduan ongi sartzeko aukera duten eta ia haien jokoarekin ederki gozatzen dugun denak ere. Hortzen ditugu 2 bikoteak jada kantxaren erdian, Jon Uria epaile dutela gaur, partidu hasteko prest. Bueno, eta gorriek izango dute lehenengo sakea partida hontan, beraz, Mailik eta Naroak ekingo diote partiduari. Ikusiko dugu zein pilota aukeratzen duten, biziagoa, motelagoa edo nolako materiala ateratzen duten lehenengo sake hontan.
Mairen lehenengo sakea izango da hau. Ongi ezkerreratu du eta Olatzek eutsi. Naroa jokoan sartuko da, pilota atzeratuz. Olatzek ere gauza bera. Eskuak berotu eta gorputza martxan jartzeko pilotak da onak dira hauek. Naroak zabaldu egin du, baina Andrea dizegoen zabaletik eramateko. Aurreko jokoan sartuak dira. Eta Olatzek atzera. Naroari txapapera joan zaio, pilotaka da hori. Eta 1-0 ikusten dugu oraintxe markagailuan. Urdinek pilota aldatu dute, beste material bat aterako dute partidara. Beraien gustokoa izango den pilota aukeratu izanen dute. 4 pilota aukeratzeko moduan dira pilotariak. Eta orain bada 4 horietatik 2 ikusko ditugu ja jokoan, hau Urdinen pilota izango dena. Atzelarien arteko jokoa ikusi dugu tantu honetan, pilota ongi luzatuz. Mai ere jokoan sartu da, pilota atzeratzeko asmoz. Eta Naroari azken finean pilota hori bera joan zaio, bigarrena du bera joan zaiona. Naroak normalki ez du haunitz faiatzen, baina oraintxen partida horrela hasi du, seguru buelta emango diola eta hurrengoetan ere seguru hariko dela bere jokoa egiten. Andreak utxe egin du oraingoan hor ezker paretara sartu zaio pilota hori. Agian eramateko modukoa zen, baina horre Olatzekin ere ez dute ongi elkarru lertu. Eta txapapera joan da pilota hori. Oraingoz 3 tanto ikusi ditugu jokoan eta 3 utxekin joan dira. Ia pilotariak pixka bat jokoan gehiago sartu, gorputzak ongi berotu eta joko eder bat ikusten dugun. Sake ederra atera du oraingoan. Maik Olatzek ezin izan du eskua sartu ere egin ezker paretara itxasten direnean oso zailagoa itira horiek berriro frontisera bueltatzeko eta sake ederra ikusi du. Pilotaka ederra eman du Olatzek eta ederki eutsi dio Naroak ere ezkerretik oso atzean bai zegoen. Eta badirudi sartzen ari gela partidan. Olatzek ederki astinduz pilota, ohi duen bezala eskuin horrekin eta Naroak ederki eutsi zatzetik. Pilotari altuera emanez. Eta Mai ere hortzen Naroari laguntzeko pixko bat jokoan sartzen hasia da. Aurreko joko hortan ere ikusten ditugun, ederki moztu baitu hor Maik eta ongi eutsi Andreak. Berriro zabalera bilatu du Naroak, ongi egin ohi du jokaldi hori. Eta oraintxe Maik lortu du aurrean pilota moztuz, xuloa harrapatzea eta Olatzek ezin izan du hortzen pilotari eutsi.
Maieren sakea berriro ona, ezker paretara ongi txatxia, eta horrek pilota aurrean aurkitzea eragiten du. Beti gorrientzat abantaia izaten da. Baina oraingoan Olatzek ederki eman dio erantzuna, eta orain bera pasatu da agintzera eskuinarekin ederki joz, baina orain pixka bat zabalegi joan zaio pilota hori. Olatzek utxe egindako lehenengo pilota izan du, eta oraingoz utxik egin gabe hortxe ikusten dugu Mai Barrokal bere jokoa seguru eginez, eta horrek ere puntuak biltzeko abantaia handia ematen du. Beste sake bat gehiago Mairena, ezker horma oso ongi bilatzen baitu, eta zaio oraintxe bertan Olatzi hori erantzutea, baina lortuko duela seguru nago ederki manejatzen baita atzeko kuadroietan. Ongi astintzen oraintxe pilota bi atzelariak ere. Eta aurrean Andrea sartu da jokoan. Ea pixkat mugitzen dituen Mai eta Naroa. Eta orain Mairen huts batetik etorri da Urdinen aldeko tantua. 5 eta 3ko markagailua ikusten dugu. Ea, Urdinek berriro ere beraien pilota aterako dute, agintzeko asmotan. Agian pilota biziagoa aterako dutelakoan Olatzen joa eta kolpea aprobetxatzeko asmotan. Eta ikusi dezagun aurrengo tantuetan nola segitzen duen partida honen norabideak. Tanto luzea ikusten ari gara, ia Olatzek esku hori berotu duela ematen du, 6an jartzen ari da pilotakada luze horiek, eta Naroa ederki eusten ari da pilota atzetik. Orain aurreko jokoan Mai sartzen delarik, baita Andrea ere, mozten eta ezker pareta hori bilatzen ari dira, hortik mina egin dezaketelakoan, eta baita Naroak ere, baina oraingoan ederki eutsi du pilota hori Olatzek bere burua lurrera botaz. Eta segitzen dute gorriak, erasoan, Urdinak defentsan, eta tanto oso polita ikusi dugu oraingoan, pilota primeran mugituz. Eta orain Mairen tanto ederra ikusi dugu Ratzekaldean. Berriro ere pilota aldatuko dute, dinamika hortan ikusten ditugu, tantua lortu aldiro, pilotak aldatzen dituzte, gorriek beraien pilota ateraz, eta Urdinek berea, beraz, pentsatuko dugu gustoko pilotak aurkitu dituztela eta saskira hurbiltzen direla, tanto egin orduko. Ea, ikus dezagun Mairen sakea. Ongi moldatu da Olatz ezker paretatik pilota bilduz. Garen bere aukera izango du pilota atzeratzeko. Naroak atzetik ere eutxi. Andreari pixka zabaletik komplikatu zaio, baina ongi eutxi du pilota hori. Olatzek atzetik eutxi egin du pilota hori ezkerrez, nahikoa egin du. Eta orain aukerakoa izango du. Ara zein duen. Bazirudien atzera emango zuela bere pilotakada ederroietako bat, baina ez, dejadaz amaitzea ikusi baitu zuloa.
Eta ederki egin du. Aurrelari baten moduan, hortzen pilota utziz. Gorriak 6, urdinak 4. Sake hona atera du Andreak, ezker paretara itxatxiz, Naroak eutxi, eta Andreak zabaldu ezkerrez. Berrirore ezker pareta hortara eutxi dio, Olatzek ongi eskatu eta Andreak leku utzi dio bere lagunari. Berriz Andreak erasorak aukera izango du ongi ezker paretan itxatxiz, eta ezkerrez atzeratu. Maili jarria zegoen eta ongi atzeratu du pilota hori. Olatzek luze. Naroak ere ongi eutxi du eta ezker pareta hori bilatuz. Mailik berriro atzeratu. Tantua pixkat luzatzeko asmotan. Lan pixka bat egin eta gero zuloak bilatzeko moduan izango baitira pilotariak. Aurreko jokuan sartu nahi du pixka bat Mailik, pilota moztuz, Andreak defentsan bikain atera ditu pilota horiek, Naroak berriro ere ezker pareta hori bilatu du, ongi, Maili. Naroak aukerako pilota atzeratu du, 6. kuadroño eta Olatzek eutxi. Mailik moztuz, eraso egin nahi zuen, Andreak eutxi. Naroak berriro ere ezker pareta hori bilatzen du maiz, aukera duenean. Eta Mailik pilota mugituz zabaldu egin du. Orain gorriak ikusten ditugu pixkate erasoan, eta urdinak defentsan, lan ona eginez, 4 pilotariak ere, eta tantua egiteko lan ederra egiten ari dira denak ere, pilota ongi mugituz. Eta Mailik bikain harrapatu du ezker pareta hori, oso zail jarri du pilota, eta Olatzek ezin izan du pilotari eutxi. Mailik egindako 5. tantoa badu dagoeneko, eta primeran dabil ezker pareta hori bilatzen. Erdiko sake atera du Mailik oraingoan eta Olatzek eutxi. Naroak berriro ere atzeratu. Eta Olatzek gauza bera ezker pareta bilatuz eta 6. kuadro hortaraino pilota botaz. Berriro ere astindu du pilota atzera. Eta Naroak eutxi altuera emanez pilotari. Defensako lan hortan sartua. Pilotari ongi emanez. Eta Olatz orain pixka bat nagusitasunez pilota hori mugitzen. Andrea erasora pasatu da. Urdinak orain ongi pilota mugitzen. Ederki ikusi dugu Maili defentsako lanean. Olatzek atzera. Berriro luze astinduz.
azken tantuak luzeagoak izaten ari dira, eta nagusitasuna alde batetik bestera pasatzen ikusten dugu, batzutan urdinak agintzen, bestetan gorriak agintzen, eta defensako lana eginez lau pilotariak ere. Beraz, garesti ikusten dugu hemen tantua bukatzea, ederki mugitzen ari baitira pilotak. Baino bukatzeko oraindik lana egitea tokatzen zaie. Ezkerkara ederrez erantzun du Naroak atzetik. Pilota kenduz eta berriro laugarren kuadroraino ekarriaz. Olatzek ongi atzeratzen duen arren, Naroak ederki eusten ari dio atzeko alde hortatik. Eta gero aurrelariak jokoan sartzen ari dira. Dejada ederra bota du orain urrutitik Mailik, baina Andrea oso adi zegoen pilotari eramateko. Hortxe ikusigu bi paretan ere Olatz, hau sart, aurreko jokoan sartuz. Eta orain Naroak pixkat atzean egin nahi zuen mina, horroa izegoan zulua, baina Olatz ederki mugitu da. Berriro ere pilota astinduz, eta Naroak eutsiz. Ezker pareta hori bilatuz, ongi moldatu da Andrea, eta baita Olatz ere zuloak tapatzen, eta buruz gain pasatu du Mailik, oso ongia bilatu du ezker pareta hori altuera emanez, eta tantu bat gehiago gorrientzat, 8. lortu dute, urdinak 4. Orantxe atxen setera hurbiltzen ari dira 4 pilotariak, tantuotan lana gogotik egin dute, baita aurrekoetan ere, eta ospoari pixkat buelta emateko tenorea da. Berriz ere arnasa bere onera bueltatu, eta ideak berriro martxan paratu, pixkat elkarrean artean hitz egin, eta kantxara bueltatzeko moduan izango dira. Bueltan dira, pilotariak kantxara, urdinak ikusi ditugu elkarren artean hitz egiten. Haien arteko komunikazio hori oso importantea da, kantxan egingo duten hori elkar hartzeko. Eta gorriak txutik ikusi ditugu, lasaiago, pixkat agian partiduaren martxa eta tensio hori mantentzeko, nahiago izan dute zutik mantentzea eta berriro partidari ekitea. Sake hona atera du Mailik, baina ederki moldatu da Olatz pilotari eusteko ezkerrez. Bere aukera izango du pilota atzeratzeko, eta 5 Naroak eutsi. Aurreko kuadroetan ikusten ditugu oraintzen jolasean pixkat mozketak eta zabalerako bideoiek bilatuz. Elkarri tokia topatu ezinik, kantxa oso ongi kubritzen ari baitira, bai aurrelari, bai atzelariak ere. Eta oraintzen Naroak bota du 5. kuadrotik. Moztuta txokoan egin du tantua. Ia, ezakit nahita bota duen edo pixkat eskapatu zaion, bai nahita bota izan da, eta ederki aurkitu du xulua 5. kuadrotik oso urrundikan bota du, zaila da, olako gestu tekniko bat egitea, eta maixuki bukatu du Naroak tantu hori.
Pilotaka ederrak ematen ari dira atzelariak ongi atzeratuz. Ja, pilotariak partiduan ongi sartuak ikusten ditut, ongi berotuak. Eta ikus dezagun nola jarraitzen duen aurrera partida honek. Ederki eraman du Andreak pilota zaila baizen eta Olatzek ongi kubritu du tokia, baino ez da garaitz iritsi. Mailik ongi moztu baitu pilota hori txokora. Eta gorrientzat 10garrena izango da tantu hau. 10 eta 4 markagailuan. Oraingoan sak ez tanto egin du Mailik, eusteko sakea zirudien, baina Olatzek ezin izan du frontisera eraman pilota hori, eta 11garren tantua gorrientzat. Ja da partiduaren erdire iritsi dira gorriak, eta urdinak 4garren tantu hortan ikusten ditugu. Ja, zulotxo irekitzen ari dira eta garrantzitsu izango da hurrengo tantuetan urdinak pixkate partiduan sartu eta tantu batzuk pilatzea. Partidu hau irabazi ahal izateko. Pilotaka ederra eman du Olatzek 6garren kuadroraino, baina Naroa oso ongi eusten ari da atzetik. Eta orain Andrea jokoan sartu da aurreko kuadroitan Mailik mugitu nahiean, baina defentsalan ona egin du Mailik ere. Luze Olatzek zabalera bilatuz, baina ederki utzi du Naroak. Mailik ere ederki etortzen da Naroa laguntzera atzeko kuadro hauetara, pixka bat lana elkar hartuz, eta oraingoan Olatzek sota manoz ederki sartu du eskua, baino goiko koltsoira joan zaio pilota hori. Eta 12 eta 4koa jarri du markagailua. Orain gorriak nahiko eroso ikusten ditugu partidan, pixkate partidaren zama beraien bizkar hartua, baino beraien bidean edo beraien moduan jokatuz, eta urdinak pixka bat deseroso ezin aurkitu beraien bidea tantoa egiteko. Ikus ezagun, buelta emateko gai diren urrengo tanto hauetan, eta nagusitasun hori pixkate urdinen aldera ere etortzen den. Oso ongi moztu du Mailik, eta Andreak bikain eutsi. Zabalera nahi eta Naroak urdinak mugitu araziz, oso ongi eutsi du Olatzek. Berriro ere atzera Mailik, Olatz mugi araziz, eta hortzen ez du lortu ezkerrez ongi jartzea pilota hori eramateko, baina ederki mugitu da Eulateko atzelaria, pilota horiek eraman ahal izateko, eta gorriak oso ongi ikusten ditut. Pilota ederki mugitu zalde guztitara, eta nahiko seguru beraien jokoan egin nahi dutena, ideia argiekin, eta oso zuzen ikusten dira gorriak. Gorriak atzera, pilotak atzera botatzen ari dira eta ezker pareta hori bilatzen, baina Olatze ederki moldatzen ari da pilotaiek eusteko eta berriro frontisera ekartzeko. Lana pilatzen ari dira atzeko kuadroietan gorriak, eta gaurkoan Olatzek lana handiak izango ditu,
Andreak ere pixka bat jokoan sartzeko aukera duen eta lan hori bien artean eramateko aukera duten. Berriro ere moztuz, ezker pareta hori bilatuz, etengabe hortan ari dira gorriak. Eta badirudi ongi ateratzen ari zaiela. Andreak oraintzen defensa lan handia egin du. Eta ederki atzeratu pilota hori. Beraien nagusitasuna bilatuz. Dejada ederra egin du hortxe Andreak. Oraintxe gorriak dira dantzan dabiltzenak eta ez urdinak. Astinaldi honetatik beraien aldeko tantu bate aurkitzen alduten urdinak. Ongi moztuta Maik. Olatz saiatu da, hortxe zabalean ikusi baitu zuloa eta tantu hau ja bukatzen agian nekearen lanak ere izango ziren, oso tantu luzea izan da, mugitua eta nekeak batzutan eragina egiten du ere ez. Gestu teknikoiek ederki egiten dakizkitenak, baina nekeak ere beti ez du laguntzen hain fina izaten ez, eta olatza askotan ikusi dugu olako jokaldia egiten, tantuak horrela bukatzen maixuki, baina oraingoan ez zaio atera. Hala ere urdinak bixiago ikusi ditugu, Andrea jokoan ederki sartu da, eta nik uste pixkat hortan aritu behar duela berak ere, gorriei pilota pixka bat gehiago mugitu arazteko, eta beraien jokoa bilatu alizateko markagailuan gorriak badoaztelako. 14. dira gorriak eta 4 tantu besterik ez dituzte urdinek. Beraz oraintxe dute momentua pixka bat aurrera egin eta markagailu hori berdintzeko eta gorrien konfiantza maila hori pixka bat jeisteko oso seguru, oso eroso ikusten baitire kantxan, eta ikus dezagun hurrengo tantuetan zerk ematen duen partidu honek. Sake zaila eraman du Olatzek, oraintxe koxkan jo baitu pilotak eta zailak izaten dira pilota horiek eramateko. Beraz ederki moldatu da hortxe Olatz. Eta orain atzelarien arteko lehia ikusten dugu, zein baino zein gehiago pilota atzeratuz. Eta atzeko kuadroietan aginduz, aurrelariek bukatzeko aukera duten. Oraintxe Olatzek zabaldu egin du pilota hori, baino gehiegi joan egin zaio. Eta beste tantu bat gorrientzat, 15-4. Mai eta Naroak elkarri animoak emanez, holaxe segitzeko, bideo honean doazte eta eroso ikusten da beraien jokoan, eta urdinakia berriz ere beraien joku hori egiteko aukera aurkitzen duten, eta pixka bat markagailuan gora egiteko aukera duten. Sake bat gehiago, Maik egindakoa oso ongi paratzen ditu pilota horiek Maik ezker paretan, eta lan zailak izaten dira atzelarientzat. Pilota horiek eramateko pisu handi hartzen dute, eta gaurkoan ezker pareta hori oso ongi bilatzen ari da Maik, eta hortik sake batzuk pilatzen ari dela. Bigarren sakea jarraian lortu du Maik beraien aldekoa izatea. Olatz horrez baita ongi moldatu, pilota hori eusteko. Hurrengontan pilota horiek eusteko aukera duen Olatzek ederki moldatzen baita atzeko kuadroietatik. Eta tantuari jarraipena emateko moduan den. Oso ongi eutsi dio oraingontan. Eta Naroa ongi jarri da eskuinalde hortik berriro ezker pareta hori bilatzeko, behin eta berriz egiten ari diren bezala. Ideiak nahiko garbi ekarri dituztela esango nuke, eta ongi egiten ari dira beraien lana. Ezkerka bikaina Maik orain zabalera. Berriro ere aginte hartuz gorriek beraien aldera.
Orantxe Olatzek aukerako pilota zuen eta ederki atzeratu du 6. kuadrora arte. Eta Naroak berriro ere eutsi. Lan oso serio egiten ari da Naroa, pilota guztiak eusten seguru eta ezkerpareta hortan pilotak ongi sartuaz gainera. Eta Mai Hortxen bere aukerak aprobetxatzen ari da, aurreko kuadroietan pilota ezin hobe mugituz. Eta orantxen Naroak zabalera bota nahi zuen pilota hori ezkerrez gehiegi zabaleratu eta kanpora joan zaio. Beraz urdinen aldeko tantua hau. 5. urdinentzat, 17 gorriek, eta urdinek orantxe dute aukera, beraien pilota bere ganatu eta berriro ere beraien aldeko tantuak pilatzen saiatzeko. Ikus ezagunia Andreak saketik asmatzen duen eta aginte hori hartzerik duten. Pilotaka da ederrak ematen ari da orantxe Olatz, pilota ongi atzeratzen, baina Naroak ezin hobe eusten dio atzeko kuadro hauetatik, bai 6 kuadrotik, bai 7 kuadrotik eusten ari baitan pilota horiek. Eta tantoari segida emateko moduan dira horrela gorriak. Olatz nagusitasuna erakusten ari da, baina Naroak bere lana, bere eusteko gaia ongi erabiltzen ari da. Eta hortxe Mai pixkat atzenantz ateratzen da laguntzeko asmotan eta pilota ongi baztertuz gainera. Orain Olatzek ditu defensarako lanak. Ezker pareta hori behin eta berriz bilatzen ari diren hortan. Eta oraintxeko honetan ezin izan du eutsi Olatzek. Ezker paretara ezin hobe sartu duen pilota hori Mai Barrokalek. Gorriek pilota aldatu, beraien pilota kantxaratuko dute. Eta markagailuan 18 eta 5 ikusten dugu. Jada 22ko puntu horiek edo markagailu hori oso hurbil dute gorriek. Eta jakinaren gainean pentsatzen dute norabide berdinean segituko dutela partida hau. Oso ongi doazki gauzak gorriei. Eta oraintxe hitz egin eta Naroak utxe egin du. Seguru aizen partidu guztian, baina orain gontan nik uste dute agian pilota pixkat jeitsi nahi zuen hortan pilota bera joan zaiola. Eta beraz urdinentzat tantua, 6. tantua urdinentzat eta pilota ere aldatu egin dute. Partidu hontan izan den moduan, beraien pilota ateraz eta aukera berri bat urdinentzat. Ederki atzeratu duen Olatzek eta zein ongi eutsi dion ezkerrez Naroak. Atzelariak lan bikaina egiten ari dira partiduan. Eta aurrelariak hortzen jokoan sartzeko tenorea dute orain. Oso ongi mugitu dute pilota bai moztuz, bai defentsan lanean ere. Eta berriro ere atzelariak sartu dira jokoan. Partidu osoko dinamika dela erranen nuke, Olatzek oso ongi atzeratzen ari da pilota, Andrea ere jokoan ederki sartzen ari da, baina agian pixkat falta izan zaie azkeneko momentu hoitan fintasun gehiagokin tantu horiek bukatzea, oraintxe ederki saiatu da Andrea zabalean eraso egiten, baina pixkat pilotak gehiegi astindu du eta zabaleko arrastotik kanpora joan zaio. Pilota hori
Beraz, berriz ere, gorriak nagusi 19 eta 6ko markagailuarekin. Eta orain gontan Mailiri joan zaio txapapera pilota hori, jeisten hasi da, ezker pareta hori berriro bilatzeko asmotan, partiduan maiz egin duen moduan, baina txapatik hurbilegi joan da pilota hori eta txapapera joan zaio. 19 eta 7. Tantu hau ere pilotaka da honez, betea, ongi luzatuz pilota guztiak, ezker pareta hori bilatuz. Atzelarien arteko lehia ikusten dugu oraintxe bertan. Etengabe pilota ezker pareta hori bilatuz. Eta oraintxe Olatzek izango da aukera, atzeratu du, ederki, 7. kuadro arte, eta Naroak eutsi, ederki eutsi ere. Maili sartuko da jokoan Naroari pixkat lagunduz eta pixua arinduz. Berriro ere aurreko kuadroitako jokoa bilatuz. Eta Naroak jokoa pixkat arindu eta atzeratu egin du. Olatzek eman berriz ere. Eta Naroak ederki eutsi. Olatzek moztu egin du pixkat jokoaren norabide aldatzeko. Baina Maili oso adi zegoen hor eta defentsa lan ona egin du. Berriro ederki atzera Naroak. Ezkerra bilatuz Olatzi. Mailik aukerako pilota atzeratu egin du. Eta Olatzek eutsi. Piskat motz geratu zaio Olatzi, nahiko egin du pilota iristen. Eta oraintxe ez dute elkar ulertu urdinek. Andreak espero baitzuen Olatzek pilotari eustea eta pilotari pasa egiten utzi dio, baina horre ez zegoen bere laguna eta beraz 20. egin dute gorriek, 7 urdinek. Jada gorriek bidea handia egin dute, 22. hortara iristeko, 2 tantu besterik ez zaizkie gelditzen, eta urdinak 7. hortan ikusten ditugu oraindik nahiko urrun, baina bueno, badakigu pilota nolakoa den eta buelta emateko aukera ere badagoela, baina bueno, lan zailak dituzte aurretik. Ikus dezagun nola segitzen duen pilota partida honek aurrera. Eta oraintxe Mailik beste behin sakez lortu du tantua. Hor koxka pixka harrapatu du eta Olatzek ezin izan du gorputza eta eskuan nahi bezala sartu. Eskuinez lurrera erori baizaio pilota hori. Eta 21. Maili eta Naroarentzat ikusleen txaloak. Eta badoa sakera Maili. Ezkerrez jarriko da Maili. Txokoa bilatu du, Andreak ongi ikusi du Mailiren ideia eta eutsi. Naroak atzeratu. Eta Olatzek beste behin pilotaka da eder bat atzera. Naroak ezin hobe eutsi du pilota zail hori ezkerrez. Eta Andreak ederki bukatu du tantu hori zabalean dejada eginez. Maixuki ederki egiten ditu tantu horiek. Eta
Tantu oso polita ikusi dugu lau pilotarien aldetik, Andreak ezin hobe bukatua zabalean. Urdinetzat 8. tantua izan da hori, eta ia, nolako tantuak ikusi ditugun hemendik aurrera, Gorrientzat bakarra beharko baitute eta Urdinek oraindik lan nahiko izango dute 22. hori iristeko eta. Ongi luzatu Olatz beste behin, eta Naroak eutsiz. Andreak ezkerparet hori bilatu du ederki indarrez gainera, eta Maik ezin izan du eutsi. 9. Andrea jokoan sartu da, eta tantuak pilatzen hasi da. Erasokortasun hori mantentzen duen eta Urdinen aldeko tantuak lortzen aldituen. Olatzek ederki eskatu dio pilota Andreari eta ongi atzeratu du. Naroak berriz ere eutsi. Eta beste behin Olatzek atzera. Nagusitasun hori bilatuz. Ederki astintzen baitu pilota. Eta azelan egiten ari den Naroa gaurkoan horratzetik. Andrea saiatu da berriro txokoan zuloa bilatzen mozten jada zuzten eta tantua lortzen, baino txapapera joan zaio eta azken honekin Gorriek lortu dute 22. Beraz, Maili Barrokal eta Naro Agirrenentzat 22, Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendik 9. Partidu oso polita ikusi dugu erranen nuke. Markagailuan aldea ikusten bada ere ezin hobe aritu dira lau pilotariak lan ederra egin dute, lan eskerga egin dute horratzeko aldetik bi atzelariek eta aurrelariek ere fin mugitu dute pilota horra aurrekaldean. Huts batzuk tarteko ikusi ditugu ere, baina nik uste dute pilotariek saiatu direla beraien onena ematen eta beraien aldeko tantu gehien pilatzen. Ikusiko dugu sarri, beraien sensazioak barrutik zeintzuk diren, eta nolako sensazioa galditu zaien berai partidu honen inguruan, sarri hurbilduko gara elkarrizketa setera, eta beraien ahotik jakin ahal izango ditugu beraien iritziak. Bueno, Maili eta Naroa, zorionak gaurko partiduangatik, eskuratu duzuen puntuangatik. Partidu polita ikusi dugu, zakizuen sensazioak zein izan diren, nahiko lan serio egin duzuela iruditu zait, agian ideiak garbi ekartzen zen ituzten etxetik, ezakite ezkerpareta hori bilatuz, edo nolako lana pentsatu zenuten egitea, baina nik kanpotik lan oso serio ikusi dut eta oso ongi egina. Lehenengo eta baina eskerrik asko, nik uste partidu serioa indugula zeratik, sekigun atzian Olatzek asko emango zebala, eta etxetik zeukagun egarrita hori eskerpareta bi hau moztuta, eurak pixka bat makurtzeko, eta nik uste horretan asko asmatogula, gero behin Naroak atzean oso ondo aguanta gotzala Olatzei, eta puntuakin izan oso gustora.
Bai, eta zuk Maili egindako haunitz izan dituzu, galdutako oso gutxi, saketik hasita, baina baita aurrean moztuz eta aurreko joku hori bilatuz, nolako sensazioa gelditu zara eraso aldetik? Ba, ondo, nik uste saketik aurre asko asmatu dutela, pareta asko bilau dutela, olatzein mie jatela eta hori aurrean asko asmatu dutela, eta gero naroak kristonetako lan egin da, batzean oso ondo aguanta gotza olatzei, eta partio nik uste dut oso serixo egin dugula. Hoxe, eta naroa, zuke partida bi hutsekin hasi duzu, baina gero erabat zuzendu duzu partida, oso lan handia egin duzu horratzetikan pilotaka da zaiak eramanez, altuera bilatuz, eta nolako sensazioekin gelditu zarazu? Bueno, egia esan partida ziren eneon guztua hori, botia gora itezian, ez dakizek hasi jotzen nion, baina gero ja partida horra jundan bezala ja pelota hobeto sartzen ziteten eskuan, da bueno, gaur bagenekin partida zaila genukala olatzek ikusi da, zenbat emate dion, da bueno, nipxat atzetik defentsa lanetan ibili naiz, baina hori, gero saketik gane, sakedana motxak atatzen zitu Mailik, eta bueno, naiz da tantua igual zuzenian lortu ez, baina agintzen azte ginen tantua. Hoxe, eta nola ikusten duzu txapelketa orain ja erdibidean gaude, nola ikusten duzu zuen burua, bikote moduan, bildu dituzuen puntuekin, nola ikusten duzu hemendik aurrerako jarraipena? Bueno, nik uste hemendik aurrekoa oinartekoa bezala izango ala, gogorra, partida danak oso pareka bakaidi atatzen, eta hemendik aurrekoa ere holaxe izango ala, Mailekin bikote bezala oso guztua, ondo ulertzea. Aurreko partida neuki genitun hor bi aldizu ez ginala enterau gaur, ondo nik uste hobeto entendi behala atzetikan fuerteo agintzen nun. Eta bueno, hemendik aurreko ere oso gorra espero. Bueno, azorionak eta segi hortan. Eskerrik asko. Bueno, Andrea eta Olatz, gaurkoan ezin izan da garaipena lortu, 9. tantu hortan gelditu zarete. Kanpotik nahiko partidu parekatua ikusi da, lehia handia izan duzu erasoan bai defentsan ere, baina tantu gehienak gorrien alde erori dira, eta ezakite zuek barrutik ze sensazio izan duzuen partidu honekin. Sí, ha sido un partido más duro de lo que refleja, ellas han jugado una barbaridad y nosotros aunque lo intentábamos pues caían de su lado y hemos seguido intentando, pero bueno, pues hoy no ha sido el día y ellas han jugado muy bien. Bai, agian beraiek ideia nahiko garbiak ekartzen zituzten etxetik ez, hola aipatu digute, pixkot ezker pareta hori bilatuz eta joku motz hori bilatuz, agian Olatz zure kolpea ekiditeko, gaur pilotaka da ederrak eman dituzu ere, baina agian jokuaren bukaeran igual ez duzu hainbeste asmatu, zakete nolako sensazioak izan dituzunzuk? Bai, hori behiek pilotan mozten zaiatu dira, eta lortu dute, eta gaina oso ondo baztertu dute pilota, Mailik sake oso onak egin ditu, batzuk sartu dizkit. Eta hori, partidu gorra izan da, tanto borrokatak izan dira, baina azkenean tantoa beraien gana joaten zen, así que bueno, pixkat, ezagit, triste. Bai, hori da ez, nik uste partidu oso polita ikusi dugula, baina bukaerako joku hortan agian bukatzea falta izan zaizuela, hemendik aurrera nola ikusten duzu txapelketa, erdiko bide hontan gaudela, nola ikusten duzu bikote bezala zuen burua, eta hemendik aurrera egiten aldu zuen bidea. Pues está claro que tenemos que mejorar, que tenemos que esforzarnos más y nada, todavía nos quedan muchos partidos por delante, todavía tenemos la oportunidad y tenemos que ir a por todas los siguientes partidos. Horixe, bueno, zorionak bikote, hartu deskansua eta hurrengoan gehiago. Eskerrik asko.